unitario izan zen langile mugimendu hor, sasoi horretan, baina gero argi dago purka-purka sindikato ezberdinak sortu zirela, ezta? Historia hori apur bat kontatu zinke. Zure ikusperitik beti. Bai. Nik uste zeat, vamos a ver. Hau da, gure momentuen, movimentu zuen asambleario, eta bai, asambleario gero directo, participación directa, esaten da, eta, bueno, hor azuzen erabakizek sentidu. Beste batetik, hori horan zua. Beste batetik, bagoazen, hau da, organizazio sindikala, gerratik etozenak, UGT eta CNT, zerrekitu dagoen honek desakartute zegozela, desakartute praktikamente, eurek haben ekintza mailan, eta esarek komisiones obreras, ya, agartzen dago como núcleos, como tal, no como sindicatos, como comisiones, como tal, movimiento también, tipo asambleario, tipo de decisión, clandestino y tal esto. Por bueno, vale, claro, arrozida el momento de cambio que había que defender la libertad sindical. Sindikatu askatasun sindikatzen ez du. Horren, sindikatu baten zeregine zer zuen, zer do, zer izan behar do, langileen defensa. Horren, langile momentu horretan ez gagozak organizate, horren, sindikatu du forma organizatzeko langile. Bere porroka eta bere esakizunak segitzeko, hau du. Baina, hori do, orduen, horrek bentaja bat zola jutzak, organizazio batekoa nien. Hau da, huelga egin duen inder ez doan organizazio hori. Organizazio hori azkenienik baua gorruka irabazten. Baua egiten, bidean egiten dozak esperientzia guzti hori. Hori zatzio, erratiko kaja resistencia, zu. Hori guk azbagoen duen, hori urte morro doan, ez da? Eta diru mordu bat duzua, lagen bat ez de, hiru persona, eta honek, botu ziren behoriek, ez, ni soltero bizan, bazarri batean biziak, soldata bat hobi eukin, ez da, eta diru, baina, errezinen eskenak, botu ziren agai, ez da, da jentua ditxan gure hartzek, hartu biozu, emon, da seriet, dala, ez da, orden, sindikatu batek, gauza guzti horrek, gara dizen, beste gozo bada, ze esperientzia dekogu horretan, ez da? Ze esperientzia dekogu, da hori nik bizitzen zituan, neuren arruen, gero, zer emundamen horrein, noain arte, batez de batzu, horre, ez dituz dana bardenik ez dituz, ez da? Sindikatu guzti ez dituz bardenik, ez da? Baina hori do, eta horruen, hor, la lucha partidista hori do, eta horruen, basatezan la unidad sindical, ez da, baina, horrek, jego zabentajo batzuk, eta jego zabeste